Abesti hau nahi nuke normalian eskaintzen diegu hor keizpean daudenak, ez? Euskal Herrian atera omen da euskia, baina jendea asko ondio keizpetan daukagu eta hemen ere bada euskaldun bat keizpetan, ez da? Hor nonbait, da behantzat, Neko. Aupa, Neko! Aupa, aupa! Gaur ere patioan eserita nago, nere kide bakarra eraman zuten atzo, bakardade osonek enau garaituko, ekaitzaren ostean barea datorrelako, ez aldira inoiz konturatuko, kate hau ez dela guretzat, ez aldira inoiz konturatuko, herri bat ezin dela lotu. Gaur ere eskutitz bat jaso dut eskerrik asko, aspaldi honetan ez zaizkit iristen asko, hala ere badakit zuekin nagoela, jakizue indarra ematen duela betiko, ez aldira inoiz konturatuko, kate hau ez dela guretzat, ez aldira inoiz konturatuko, herri bat ezin dela lotu, betiko larai lararai, lararai lararai lararai, lararai lararai lararai, herri bat ezin dela lotu, betiko. Aupa, eurre! Aupa, Aupa! Ona, ona! Ona!